Pozo handiarekin lehiaketa hori eta feriari Manuel Ruizen izena jarri diogu. Eskerrak eman berari, eskerrak eman betere urtera etortzen diren enologo handi hauei. Eta bueno, esan Manuel Ruizen bera duen filosofia Santa Luzi feriarekin bete-betean bat egiten duela. Izalditako jakinduria eta berrikuntza uztartuz primerako generoa eskaintzen digutelako. Urretxun, 2010ko abenduaren 12an, honako epaimahaikide hauek elkarturik, Gabrieltxin Txertru, Jose Mari Naraja, Jorge Martínez, Mikel Rodríguez, Manuel Ruiz, Mikel Zeberio, eta lehiaketara aurkeztu diren ardoak dastatu ondoren, lehen saria honako bodega honi eman diote. Bodegas Artuke Baños de Ebro. Segunda bate. El miércoles el